Gure infinitoaren ordu galduen protagonistak ginen. Gure hoi hartzuna txikitasunean handi sentitzean. Zure isiltasunak gauero esnatzen nau, iratzar gailu madarikatu. Isuri ditudan balko ez bete dira, urko eta indireak. Kaixo Serge. Aupa, Joko. Juan Arzamendi musika etxeko auditorioan gaz, bereziki, zure azkenengo argitalpenak izpide eukitzeko, kantu madarikatuak, zergatik izenburu hori? Bueno, normalean ez da egit, nik kantu sorta dudanean eta grabatzerako orduan edo pixka da osnartzen dut kantu guztiak beste ikuspegi batetik ikusita, zaten dut, ze izenburu izan dezake honek, ez da? Kantu multzo honek edo. Eta kasu honetan egia da kantuak minaz idatzita daudela eta duela 2-3 urte hasi nintzela honekin. Eta, bueno, pertsonalean banituen arazo batzuk eta hortik hasi nintzen tiraka eta terapia dutza izan da niretzako idaztea, beti izan da. Baina gero beste ikuspuntu batetik ikusita gaur egunera kantuak irakurrita eta nola sentitzen nintzen eta nola sentitzen naizen. Esan duen, kantu madarikatuak izenburu eder bat izango litzatekeela, ez da, eta, pixkat, hortik dator. Hortik etorri da. Bale, 10 abesti 2 diskotan, garai singeletan edo abestiak banaka publikatzearen aroan, segatik egin dozu holaxe? Bueno, ez dakit, egizan ez dakit. Argi nuena zan, banituela 10 kantu, 2 ekoizle desberdinekin landutako kantuak zirela eta pixkat hori elkar banatzeko edo pixkat bakoitza bere bidea hartu zezan, izenburu berberarekin bat eta 2 atalak atera ditu dala, ezta? Eta, horrexegatik, ez dakit. Ados. 2 ekoizle aipatu dituzu, batetik Einaut Gaztañaga, bestetik Josu Monterorekin egin dituzu. Zertan ezberdintzen die 2 volumenak? Bueno, bata Einaut Gaztañagarekin egindakoa, pixkat akustikagoa, pixkat intimistagoa bezala, utxik, pixkat ustuago bezala izango litzateke, eta lehenengo bizkatik egindako lan horren emaitza ere, antzerakoa, pixkat berdin landuta, ekoizle berdinarekin, eta Josukin zan pixka bat komfort zona hortatik atera eta gauz berri bat egitearen aldeko apustu bat. Ozeano berrien bila. Bai, ortzimuga baten bila, besteri baten bila. Eta egia esan ez genekin nora joan. Genekien zer ez genuen nahi egin. Garrantzitsua dela hori be. Hori da, eta azkenean hasi ginean tiraka, zutan pasa egin ginen eta gero bueltatu behar izan genuen, eta ez dakit, kantu berriei ausardia bat eman nahian edo. Piskat ere, hortan nabarmendu daitezke bien arteko diferentziarik handienak. Ados, esan gehiago orduan, eroso egon zarela konfort gunetik at? Bai, eroso egon naiz, egia esan oso gustora eta maketak entzuten eta batzutan behar bada urrutik joten ginen, baina gustora egon gara lanean. Beldur gehiago naukan jendeari erakusterako orduan. Oso gustora egon naiz lozorroan, lanean, eta ja ez nago lozorroan, ja publiko da, kanta publiko dira, ja hasi zaizkit heltzen iritziak eta... Zer moduzkoak izan dire? Ondo, batzuk aletzen dut ea ondo nagoen edo, eta... Minetik idatzen zuta? Baina, bai, esaten diet,
nik ni bizitza guztian egindako musika nahiko iluna izan da, bai erasorekin, da bai bakarka, nik ez dakit kantu alaiak egiten edo egiten manitu, seinale hona izango zen, baina ez dakit, ez ezkit ateratzen, egia zen. Ados, aipatu duzu eraso, eta badakit, 30 urteko biraren bueltan, 2025, betea ikuiko dozuela, orain arteko kontzertuak, ze moduzkoak abiltza izaten? Oso ondo, nik uste dano daukagu barruan, hori, badakigu bukatingo gala. Eta gainez, jarri diogu, epemuga jarri diogu, eta gainez nahi egin nuen gauzak ondo egin. Ondo, gure ustez ondo, disko bat atera eta bira bat egin. Eta diskoaren izena azken batean izen jarri genion, eta kantuetan hitz egiten zen 30 urte ontako ibide guztiari eskerrak ematen, ez da, pixkat horren bueltan da, nahiko kontzeptuala da diskoa horrekin. Azkena dela, eta kontzertutan ere igertzen da hori. Eta batzen ez, badaban egon ginean, bat egin da, neharrez, emozionauta, nire bai, karo. Bara, eukigarri xa. Bai, ez dakit, bere bizitzaren garrantzitsu izan da, edo ez dakit, eta horrek ikutzen zaitu. Eta, igertzen da, kontzertuetan jendia dagoela berezi. Desberdin. Ados, otxaiaren 20an, hemen Arrasaten kultur ostegunetan joko dozue, plaza ederra kultur ostegunak. Bai, nik izan gara beste batzutan, eta gustora, azkenean niretzako errexo, etxetik gertu, baina, egia da, etxean jotzea beti zailagoa dela, ez pentsa, beti presio puntu hori. Presio hori dakat, arpegi ezaguna zuen guztien ditut, eta, nik zertxekin egin nuena zen gehiago ez atzeratzia, eta, lehen ja ateraz, aspaldi naukan ja grabatuta, eta pixkat biak kontatu zaizkit, baina, biak bateragarriak dira, eraso eta zertx, bai ordutegi aldetik eta musikaletik, eta orduan, hasiko naiz, urrengo hilabetean hasiko naiz ja galozko kontzeukeat, zozer, baina, hasiko naiz ja denbora emango ziot diskuari, kantuei bide bat egiten, eta gero hasiko naiz ez dakat presarik. Tximeleta horrekin ulertzen dut? Bai, noski, ezkenean disko berri bat ateratzia beti da, ostras, zure barruak ustu, azkenean gehien gailentzen didan gauza hori da, azkenean ustu izana, barruan dituen kezka guztiak, publiko egin edo, eta, ez dakit, azkenean nik gehien igerri dudana edo disko hauetan, arraro egiten zait pluralean hitz egitea azkenengo diskoarekin. Disko direlako? Bai, disko dira, baina saiatu naiz, azkenean musika imperfektua da, ezta? Eta imperfekzio horretan edo saiatu naiz ahal nuen perfektuen egiten, nire eskut dagoen guzti horri, eta behar bada, gehien lortu dana edo gehien urreatu naizena hauxe da. Ez dakit mendik lau bostutetara, berdin esango beste disko batekin, ez dakit. Baina hori da sentitzen duzuna, gaur gaurkoz, eta listo. Ados, irudia ere bai, jarri duzu, hiru abestiri, bideoklipek badaukelako garrantzitsa. Ze moduz ikusela irudi horre, bideoklip horrek grabatzerako orduan? Ze ikusi ditu, irudi oso landuak direla. Azkenean, bakizun da, bideoklipan asuntua. Ondo, baina... Eta, no esplikatu, azkenean ez nago ohituta, batez ere orain arte, talde batekin nengoelako, eta dano ginen bat, baina ni bakarrik nago, eta azkenean hainbeste, zu ikustia hor da, azkenean... Okupean zu bakarrik egotea. Zozez hartu berria, txapa, no? Sobreesposizioa antza ez, baina sensazio hori bai. Bai, eta, pixkat zaitu naiz joku hori kentzen, eta, polita gatu dira, eta, eta beti, abesti on bat, abesti izan beharrelako oinarria, gero irudiz jastea beti da osagarri. Bukatzeko zertx, agertoki baten gaz, Juan Artemendi musika etxeko auditorioko agertokian, zer da zuretzat agertokia?
Digoatzen ez, lehenengo aldiz igo nintzela gertoki batetara, hirugarrengo bupenengoen edo, Negu Barriaken kantu bat abestera igo ginen, lagun batzuk, eta bueno, hor, gotzen naiz, egun horretan edo, agertotik jeisterakoan, sentitu nuela hor, zeo zer ez dakit nengoen. Hitzez deskribatu ezin daitekeena. Ez dakit, eta bueno, hor gehatu zen. Eta hortik pare bat urtetara edo, erasoa sortuta genokan, eta ziginen jotzen, eta bizkat nik esatekotan niri honek eman didana, eszenatokiak eman didana da, behar bada, niri eta nire taldekidei ere, ez pentsa. Azkenean ginen ume batzuk, ni oso introvertidoa edo nintzen edo, eta gizondu ninduen gauz bada, azkenean jendearekin hitz egin, harremanak egin, hitziteko aukera hori edo, bestela ez nuen eukiko. Eta hortan eraiki dut ere nire bizitza, azkenean. Eta, bueno, ez dakit, izatekotan zozer, da nire bizitza, azkenean. Gainez, nire aita musikaria izan da bizitza guztian, eta ni txikitan, eskenatokitik eskenatokira, herritik herrira joten ginen, eta igandero, eta... Hortik edan dozu, ez da? Ez dakit, nirekin datorren motxila bat. Momentuz, nirekin nabilena. Eta alaxe izan daizela urte askotan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, hau paieko.